besterik ez, barruan nago. Ez nago aterik utziko ez didana, hila dagoena berpisten. Ta naiz lapurra, ta naiz lapurra, ta naiz lapurra. Betirako hemen geratzea ez da nire
Utzi da zuametz egiten Ez ez natu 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 Utzi da zuametz egiten Ez ez natu Utzi da zuametz egiten Utzi da zuametz egiten Nahi dukenean, a ber, volumen gabe gaude. Jode, Julen, harrapatu deu kaka egiten. Kaixo, laguna, etorri Terrazi naiz. zuten. Bueno, haude, estatu kolpea, lagunok, gure zuzendariari estatu kolpe bat eman diogu, Myanmarren bezala. Barkatu. Eta hori ba, nik aurkeztuko dudala errasti. Bukatu da zure garaia. Hemen gaude, Asier Errasti. Zer moduz, Asier Errasti? Oso ondo Kaixo, Asier astea. Errasti! Zer moduz zaude, Asier Errasti? Oso ondo, eta zuek zer modu zaudete. Buah, Ez nik begira, du pisua, gainekin. Mikel, daramagu guk hemen aurreko bilera egiten arratsaldeko 7:00 Bai, eta iritsi da Ander duela literalki 30 segundu, beraz, utziko diogu gaur saioa berari gidatzen, zer iruditzen? bai, porque, begira, ni obra publikoetan aditua naizela, garduko zenuke lizitazioa horrelako aktitudearen gatik. Ez dut Eske- uste, Mikel, ez dut uste, Hemen Galduko zenuke. pronostiko obra batzutan, gero hitz egingo dugu, baina atzeratzen zarete pila bat eta ez dituzue lizitazioak galtzen, Bueno, zuze Arratsalde dakizu on, zer Gorrotxo. penalizazio dauden. Hori gorrotxo hori da, enekoren kuadrillakoa. Abai, Bai, Loyola Tarrabera orduan. ez Amaraberrikoa. Amara berrekoa. Bueno, Baina itxarongo dugu. bizi da antiguan. Ai, barkatu, ja ari nintzen aurkezteko mutarekin. Nik egingo dut Ander edo bezala, bale? Isilek geratu. Vale. Oso ondo. Bueno, arratsalde on eta ongi etorriak ideiarik ez saiora, arratsaldeko 8 gira beti bezala, hementxe gaude, txintxo. Hasiko naiz, hasieratik izango naiz bezala, Zer moduz, Asier Errasti? Kaixo, oso ondo eta zu zer moduz, Ander? Ongi, hementxe, gogotxu eta beste saio bati ekiteko prest, gainera gaur zuzenduko dudan lehenengo aldia da, eta bueno, pixkat urdurinago ezin ukatu, baina aurrera garrituko dugu, eta gurekin dugu, Mikel Mantenua espaldiko partez, kaixo, Mikel! Kaixo, arratsaldeon. Bueno, zer plazera handia zuekin egotea. Ai, Eta, por cierto, nahi dizute zoriona eman. Porque beti ez dira betetzen 10 programa. 10 programa egia da, Bai. 10garren saioa dugu hau, luze eta zabal egon gara prestatzen 10garren saio hau. Eta bueno, kaixo ibila, kaixo gorrotxo, kaixo arkakuso, jazta, errasti, egin dut zure lana. Hori da. Osea, gaurkoa zuk eramango duzu. Osea, zuk eramango duzu gaurkoa, eta zuk ikusiko duzu zer egin dezun, eta ze errespetu gutxi izan dezun zure taldekide barra lankidekiko. Ja, Bueno. ari garelako diru bazter honekin. Bai, diru irabazten ari gara, errasti. Ni bai, Mikel, zure bai, ez da? Bueno, ni dauzkat nire simposioak hortik. Zure txantxulloak. Oso gi, bueno, nahi badezue, sarrera emango diogu Mikel Mantenuri. Gogoratu, por cierto, daukagula Telegram kanal bat,
Telegram kanal horreta. Super arrakasta Telegram talde bat, sekulako arrakasta duena, hitz egin behar izan dugu Telegramekin zabaltzeko, zeren badakizue 250 arteko taldeak egin daitezkela Telegramen, eta bueno, oraintxe, justo berandu etorri naiz, ze hor naiz beste bilera batean, Vladimir Putinekin, eta hori, Sputnik 5 txertoaren dosi batzuk bidaltzeaz gain, ireki digute pixka bat gehiago 300 arte. Beraz, sartu, ideiarik ez, bilatu talde irekia da, eta hortxe bidali aldi izkiozue, zuen zalantzak Mikel Mantenuri, gaur hemen dugula Mikel Mantenu, hemen dago. Nere zean alderantzizago. Mikel Mantenu. Markatu, Ander. Bai. Egingo dugu gauza bat, bale? Zuk hartuko duzu, aurkezle papera. Gehazten gara hemen kon la rebaja. Gehazten gara kon la rebaja. Eta nik zuzendari papera. Hau da, jendeak gaur entzungo gaitu teknikoki komplikatu delako baino. Imaginatu behar dugu, ni harinatzaizula pinganillotik zuri ordenak ematen, bale? Bale, venga. Jarraitu. Bueno, Mikel, ez dakigu... Agurtu jendea, txateko jendea agurtu. Ez dakigu iritsi diren, bueno, txateko jendea, kaixo txateko jendea, arkakuso ibila, ez dakit, ez dut gehiago ikusten, itxoin, konektatuko naiz. Lantxerra ere, saludatu lantxerra. Lantxerra, hementxe ikusten dugu jartzen dituzula gauzak, baina hori pantalla txikian ez dut ezer irakurtzen. A ber, zer dio lantxerrak? Aupa lantxerra, aupa zu. Luzatu pixka bat, egin behar dugu denbora, Puff Gitarrek raida egin arte. Jarretu egaten. Zenbat iritsi alzaizkizu galderak Mikel Mantenu? Ez didate bidali ezer Telegrametik. Baina, bueno, hobeto zer egon naiz oso liatuta, ez dizuete gezurtatuko. Bueno, ez dugu aurreratuko izan ere segituan laister hasiko gara, une batetik bestera, berehala, ez dakizkit sinonimo gehiago. Jazte, egin dugu raida. Vale. Bueno, raida egiten ari da, amaika lankiderekin, amaika ikuslerekin markatu. Lankide. Gitarren amaika ikusleak, okietorriak ideiarik ez saiora. Amargarren saioa. Amargarren saioa da, Asier Errasti zuzendaritza lanetan ari da, bueno, hor nunbait zean, eta gaur ni naiz aurkezlea. Saludatu Puff Gitar eta eman eskerrak. Lankideak eskerrik asko, Puff Gitar, XD zuri ere, Puff Gitar, oso zuzeneko ona. Oso divertigarria izan da Euskal Taldeen tailer laista egitea. Divertigarria izan da Euskal tailerra egin dezuna, Puff Gitar, bueno, gaur langilean ordaindu dizute. Puff Gitar, Jesus. Ander, enteratzen kontu bat. Bai, bueno, esaten diate pinganillotik hasi behar garela ja, segituan. Ibilak esaten du veneno. Veneno da itxoitea, saio... Veneno esen Kiko, veneno. Kiko veneno hori da. Mila esker, ez da, amaitu. Bi arpidatza egon dira, gaurri diru iritsi zaio. Vale. Esan guk ere arpidatzak nahi ditugula. Utzi txata, esaten digute hemen txata uzteko, eta zuek eskatu eta guk egin, hori da ideiarik ez saioaren. Bale, gogoratu orain, amaika A ber, ze ustezu Jorge Javierrek isiluneak egiten ditula? Ez egiten dunean, zu jarraitu hitz egiten. Egitzen dut hitz egiten, zereporo. Amaika pertsona berri sartu dira, gogoratu Telegrame taldearena berriz, mesedez. Zean, bueno, esan behar dizuegu, okurritu zait orain, niri bakarrik, komentatzea Telegram talde bat daukagula. Euskarago luzatzen ari zaigu. Sartzeko Telegram taldean, bale? Sartu Telegram taldean, bilatu ideiarik ez, eta sartu Telegram taldean. Eman pasoa Mikel Mantenuren introari. Eta beraz, pasoa emango diogu Mikel Mantenuri aurrera, Mikel Mantenuren kabezera ederra! Kaixo, Mikel naiz, arazo badaukazu, deitu iesa dazu. Kaixo, arratsaldeon, bueno, leno nire amigo Anderrek esan duen bezala, ez ditut jaso zalantza asko Telegrametik, eta ez dizuete gezurtatuko, zeren egia esan agobiatuta ibili naiz, eta iruditzen zaite nahiko betoagoa. Beraz, ya estamos Arkakusoren amodio infinitoa errastirekiko. Baina, bueno, esaten nuena... Arkakuso, daukazu zerbait bidaltzeko, ez da? Tarte honetarako?
Barkatu, Mikel. Ostras, barkatu ez. Zuzendari? Osea, aurkezle? Bai, Barkatu, esaten nuena zen gure ikusentzuleetako norbait edo baldin badauka duda teknikoren bat, aprobetxatzea ni hemen nagoenean egiteko. Baino gaur, bueno, nola badakidan, ikutuko didazutera fibra alimentizioa egingo dut nik ere bai, prestatu dut super saio didaktiko virtuala eta hitz egin dut Asier Errastirekin, eta Errastik konpartituko dit pantalla, emateko zuei aklarazio batzuk sartzeko betunean. Venga, Asier Errasti, konpartitu pantalla, mesedez. Bai. Ez du aurkezpenik behar, beraz, ni pospozik, gogoratu, orain sartu zaretenak, jakintzazue, gaur ni naizela aurkezlea, baina Asier Errasti dela zuzendaria eta pinganillotik ematen dizkit, nolabait, bueno, esaten dit zer esan behar deten, eta nik oso ongi disimulatuta, horregatik pinganilloa jantzi dut gaur, nik oso ongi disimulatuta esaten dizuet zuei, eta ez da nabaritzen, Saludatu Julen, eta eskatu barkamena ziegulako agurtu. Bueno, Julen, eta ez egu Julen agurtu, gure Ai, Julen! Julen! Zer moduz, moduz, Julen? Julen? Esan daite... oso ondo. Esan daiteke gaur goizean... zertan ibilizaren? Paseotxo bat ematen, baina zeren bila, ze hori oso interesgarria da. Niri asko gustatu zait, eta nahi dut Twitchera eduki hori ere ekartzea. Senda belarrak. Eta bilatu adezu zerbait. Bueno, eske egunen batean kontatuko digozu. Ze orain eman hauen dio rollo sorgintxo ez, daude, azken aldia. Zuzer, zara panorami zigeldokoa? Ze ondo, egunen batean dolitzen badi zerbait esango dizut. Baina, Julen, motu propio edo izan da proiekturen batean zabiltz, lanean edo... Bai, en la comuna de Igeldo. Ulian bada sekta bat, ez da? Orain ari da Julen igeldokoa sortzen. Hori da, las 7 tribus de Israel. Bueno, elkarbanatuko dute pantalla, bale, Julen? Venga, a ver. orain, elkarbanatuko du pantalla, errastik Emango dut Anderredo, porque egun osoak elkarbanatzen du Anderredok. Bueno, medio hau. esango du, presentatzeko pizkat asuntoa, nola beti etortze zareten, esateko, que si metroko obra, que si ez dakize, gaur, galdetuko didazue helikopteroari buruz, eta nik nahi dizue dana esan, da, eman dugula kizton bideo reportajea, bai nere jefeaneko Goia eta ni, Arturorekin batera, diario baskori. Eta hor, daukazuela ikusgai, egin duguna. Nola... Eta honekin ibili naiz, J. Fogo, claro, izan ditut ez dakizen bilera Arturorekin. Arturo Fernández da helikopteroaren pilotua. Eta claro, ni Arturorekin... Arturo Fernández da telebistako Bai, aurkezle. baina haure, eske, ez dakizute zenba basilatzen dioten horrekin. Esaten zidan, begira, Mikel, naukate moieran arte, zeren mundu guztia esaten du. Arturo Fernández, nola esate zuen, Arturo Fernández esate zuena, naiz akordatzen, txabalita, naiz akordatzen. Bueno, asuntua da, tipoa dagoela naskatuta. Doala lekuetara eta esaten diotenean, zu nola zara Arturo Fernández, eta askok esaten dute, y yo Concha Velasco, eta beti txorrada horrekin, egon gara divertitzena. Txatina diote, txatina. Oso ondo, txatina, zinik baziratu diot, txatinarekin. Bueno, asuntoa da, hori, Arturo Fernandezekin egon naiz denbora asko prestatzeko gaurko aktuazioa. Nola kendu behar genuen grua, edo garabia irlatik. Orduan egon naiz pizkat agobiatuta eta horregaitik ez naiz etorri onera. Mikel, beraz, zer kontatu nahi zenigun honen inguruan? Kontatu nahi nizuen, Basileak hasi baino lehen, hor duzuela informazio guztia, DV-en. Bueno, Mikel. Eta begira, bai, jeitzi. Bale, azkar, esan zertan ari zareten, Irlan Santa Clara uartean, ze agian Donostiatik kanpoko ez dute jakingo. Begira, kendu volumena bideoari eta eman play. Eta nik esplikatuko dizuet. Vale, play emango dit.
Bai, begira, orduan Arturo Fernández helikopteroarekin egin ditu hainbat repostaje, 42 viaje izan dira gutxi gora bera, hor dago bezino bat Donostiakoa esaten, ai, molestatzen dit, zen kortatu digute paseoa. Bueno, txika, un día es un día, esaten dena. Ba, Juan, bulebarretik, akorta si te vas al peine. Azkenean, kilometro hori egiten dezu hor. Bueno, hor dago nire lagun Arturo, eta ni negoen behan. Arriba Arturo, claro. Hori zeratzu? Ni agertuko nahi zor, horrela, edo gora, edo bera, dale, Hemen dale, ikusi dugu, begira. Bai, hori, Hori zeratzu! Hori. hori naizi, txabale, Mikel. ikusi nauzite, ze ilusio egin didan. Eta hau da, Hau da, Arturo! Arturo, orain, joaten izenean, da, afaldu behar durako Arturorekin, egin du oso lan ona, eta esan diote Arturo, gure jefea Eneko Goia esan du, invitatzeko nizu afaltzera, gaur gauean, eta goaz afaltzera. Bira. Baina Bai. etxeren batera izango da. Ez, restaurante batera. Osea, zuentzako ez dago etxeratzea agindurik. Bai, baino etxeratzea afalduta ez da txarra. Hor dago nire jefea egiten deklarazioak, ni negoen kamera atzean. Pues claro, berak esaten duen hau, berak ezekien, nik esan diot. Azuk Osea, esan duzu eule- pinganillotik. Bai, ulertzen duzuen nola funtzionatzen duen hau. Vale. Osea, bera etortzen dit eta esaten dit, Mikel, kontatu azkar zer daukat periodismoa zain. Eta orduan nik esaten diot, Eneko, A, B, C. Eta gero bera esaten du, A, B, C. Bale. Beraz, horrela komunikatzen zarete. Eizu, gustatu zait bideoa, jarraitu, bueno, bai derivasko.com eta baita sare sozialetan, ezta? Komunikabide hau, eta esan dezu gainera bideo gehiago ere badaudela, baina nik ez ditut ikusten, Mikel. Ez. Atera dituzte klipak txikiak bideo horrenak. Vale. Hori da. Vale. Hori da. Vale, beraz, aritu zera piskaliatuta azken egunetan honekin, ezta? Bai, guzti hau prestatzen. Vale. Orain, gehiago liatuko zera, Arkakuso andereak daramatzalako brasa ematen, nahi detela Mikel Mantenurekin hitz egin. Ez dakiz zer, ez dakiz hor. Dago pizka zelosa, porque egun batzu, sartu nintzen bere programarean, porque Arkakuso egiten du programa bat dela, como el diario de Patricia, pues hitz egiten du... Konsultorioak eta egiten ditulako, bale, nun Bai, miscelánea. Osea, nik Vale. esango nuke bere kanal dela miscelánea. Ez dakit euskera miscelánea. Miscelánea popurri. Popurri. Marmitako. Eta orduan, sartu izan naiz, eta nik uste pikatuta dagoela nerekin horregatik. Eta nahi dit orain pizka bat troleatu. Vale, garajean dagoela dio Arkakusok, ez dakit... No A le ber, quiso eske, de garajean. irakurri, txata. Bai, bai. Irakurri txata ez, txatina, Arturo Fernández. Joder. Bueno, Andromeda Ulertzen duzu. ari zaigu barkatu, eske, a ber, errasti. Vale, aitortzen dut. Egiten dezu kriston lana, oso aurkezle ona zara. Aurkezte izatea ez da erreza. Neri pelotarik ez egin, gaur zure tartea da, venga, ba. Ez, eske prestatu behar dut. Irakurri txata. Zure tartea prestatzen. Bueno, hementxe Andromeda esaten du, joder, Andromeda. Hori da lantxerra, ama, eske, ezin zuta... Andromeda esan du, eske nik obiatu dut, barkatu handera, obiatu dut, porque nahi zuen baita ere ni aurkitu. Jartzen du, helikopteroa jostaiuzkoa da. Pues badakizue, desprestigiatzeko gure lana, beti bezala. Andromeda, oso ondo, nahi duzuna. Ni montatu naiz helikopteroan, eta zu, montatu zara helikopteroan? Hori esaten dizut. Bani bai. Riberroke galdetzen du, hemen den Anderedoren armairuarena, hortaz gero hitz egingo dugu, nire tartean, beraz, geratu beharko zarete hori jakin nahi badezue. Ja, eske lehen ere
Arkakusok esan du Bai, zerbait. gero hitz egingo dugu horretaz, ez Baina ditut zergatik, gauzak aurreratu nahi, Errasti eta Baina Mikel noiz esan Mantenuren, duzu zerbait. Osa, zergatik Mikel- gure ikusleek dakite zerbait nik ez dakitena. Mikel Mantenuren tartea ez dugu zapalduko. Vale, barkatu. Andromeda Jarriko dio, dugu- Ai, barkatu. Arturo Fernandezek beti esaten zuen, joder, txatina. Hori da. Beraz, Ez, Arkakuso esan dilenago zeukala duda. Baldin badauka duda esan, ze bestela ni jumer naiz Arturo Fernandezekin afaltzera ja. Baietz, jarriko dut hemen zuretzako bidali didan zera, bale? A ber, a ber. Adiós. Kaixo, Mikel Mantenu, badut galdera bat, kuestione bat, zuretzako. A ber, jakin nahi dut alde batetik, ea zergatikan, aurreko astean, portatu zinen aingaizki nire txate, nire zuzenekoan. Eta bigarren galdera da, ea nola egiten duzuen sentimetroko obretan metroak aurrera egiteko. Hori da. Ander, erakutsi zer barra nor daukazun zure armairuan, mesedez. Erraks, guapo. A ber, zerbait ikasi badego audio honetan da, koronavirusa ez dela ona, ze, begira, dabil, birika bakar batekin. Ez dakit Bai. eskairak igotzen ari zen, Arkakuso edo... ezinean, Mikel no, Mantenu zegoen, nire kakura bezala jadeatzen. zertan aritu zinen aurrekoan Hori da. Arkakuso. Bueno, Herren nik nahi zenion dut, ez naiz gogoratzen. Ni sartzen naiz bere txatean, eta komentatzen diot asuntoa. Ez que niri gustatzen zaite harreman hori, ezta? Ni sartzen naiz, eta deitzen da feedback. Nik ematen diot nire feedbacka. Pasak hau daude, bere rollo mistelane hortan, eta bere gaiekin, eta ez dute nahi la voz de la experiencia. Nik uste joditzen diela, gauza askotan nik edukitza berak baino esperientzia gehiago. A ber, esango dugu Baina, pixkategia. Pasaden astean sartu zinen, pixkat Arkakuso troleatzera, berak esaten digulako off the record. Ez duela gehiegi ere ulertzen, ez? Gure agian bai, gure saioa delako pixka bat, komunikabe tradizionaletatik, ez? Gertuago dagoen movida bat, baino Arkakusoren, ez, egotea 3 ordu horritz egiten, ez dezula ulertzen. Ez? Baino, Orduan, a sartu ver. zinen pixka bat, esaten den moduan puteatzera. Ez, puteatzera ez, porque bera puteatzen dineri sentimetroarekin eta orain ere egin du, eta ikusi duzue. Baina Esaten du- zer gertatzen da, nire abuelak esaten zuen, estremeña dala, saludo bat. Donde las dan, las toman, esaten zuen bera. Eta claro, orain Arkakuso la toma. Lehenengo Esan du galderekin, Arkakusok, la isla de las tentacionesen ere, feedbacka ematen diotela elkarri. Gero ere, galdetu dizu, Bai. Bai, zean, esan zentimetroko behar nuen, obren inguruan, nola egiten dezue aurreratzeko? Bai, esan behar nuen, iruditu zaidala oso ona, esan duena, nik badut kuestione bat, da oso frantsesa, kuestione, eta gustatu zaitazko bere pronunziazioa. Ba begira, metroarekin gabitza oso ondo, orain Frantsesa, enpainatu du pizka bat. barkatu. Bai, esan, lasai. Ez, joder, noiz elkartuko gera programa biteko, eske hau da peñazo bat benetan, Ez, esaten Claro. kuestione bat, horrela ez zuten hitzakiten Hondarribin bizi ziren 3 Matematiko Bizardu- biltzarra, hori da. Ez, bai. pixkate... Bai, Hori da Cruz Bigen izkera, baina badut ia Mikel Mantenu C bat. Hitz egiten bueno, duela, ba. claro, Mikel, eske egin du pixka bat zu imitatu zaitu. Ez dakit nola, esaten dute imitazioak izaten direla omenaldi bat, zuk omenaldi bat bezala hartu duzu edo... bai, nik amodio guztiarekin hartu dut. A ber, nik badakita Arkakusoren bihotza dela Asier Errastirena. Osea, nik hori azeptatzen dut. Bai, zuri dizu Asier Errasti kariño bat dela leche. Niri betiko ne zentimetro esakize, eta zuri orain esan du. Guapo, eta handerri ere lotxak ateratzen. Ba, bueno, metroarekin nahi dut esan dena ondo doala, eta laster egingo dugula posible, barainengo jendia, joatea kontxara, zapaldu gabe azokalea. Zoragarria, beraz, Saludo bat. baraina indik zuzenean kontxaraino. Bai, horrelako zerbait. Agurtu tartea, Mikel ez gurekin geratzen delako. Vale. Hori da, ez, tartean, mezu txiki bat, mesedez bidali zuen dudak urrengorako eukitzeko. Nik eta Telegrafan dela, responditzeko. gogoratu. Bai, eta esan di Jose Luis,
esan zenioten seria aurreko astean, ze pasan nahi zeibartik atzo, eta esan zidan, esan didaten seria aurreko astean da mierda bat, esateko txatari. Alzaio txatari esan, mierda bat dela, denean mierda bat dela. Bueno, ez dakit, errazi da igual jaioago aulako kontuetan, nik esango nuke Twitchen eskertzen dela horrelako, ez, hizkuntza bai, zuzena eta Bai, etxekoa, dudarik gabea. etxekoa, bai, dudarik gabe. Ba, esan du, literalki, sinedie nire potruak. Ez, Hori esan du Jose Luis Eibarkuak. Esan du, ez duela ikusiko. A ber, Sinediaek esan du, Sinediaek esan du, plantillan beko eskubiko zatian libre ikusten duela zati bat, arkakusorekin kareo bat egiteko. Cameo bat. Cameo, bale. Ander, kareo, jartzen du kareo. Kareo baino cameo bat izango da, osea, Ez, horrelako hau... kareo bat da epaiketa batean esaten dutenean. Kareo bai, baino cameo. Kareo bat. Bai. Izango da cameo bat. A ber, sinedia de kareo edo cameo. Argitu hori, guazen Rafara. Beraz, bueno, Mikel Mantenu eskerrik asko, eta hori, gurekin jarraituko du, urrengo arte, urrengoan, bueno, gurekin jarraitzen duzu, baina urrengoan, hori, gogoratu. Bai, 5 minutu gelditzen naiz. Hori da, geratu minutu batzuk, zeren orain dator, uste dut, Family WhatsAppa. Family WhatsAppa. Zuek apuntatu gure Telegram kanalera, eta bitartean, Family WhatsAppa. A ber, talde, kontu zibilize Android aktualizatzen duzunean, tetanosan bakunekin sartu zizuten mikrotxipa aktibatu egiten da, eta norbait sartzen da zure Instagramen, zuri zenen komentario iraingarriak egitera. Bale, kopiatu eta itxatxi hau, ze bestela WhatsAppa ordaindu beharko duzu, eta Facebookek ere zure argazkiak erabilialko ditu, zure baimenik gabe. Gainera adi, ze esan diate bihar burusoilak konfinatuko dituztela, eta hau egia da, ze Josuri esan dio bere osabaren lagunan koñata batek ertzaina dala. Zabaldu mezu hau WhatsAppek zensuratu aurretik. Familia WhatsAppa, spam ta zabaltzazu. Bai, kaixo eta ongi etorri Family WhatsAppera, ni nahi dut esan lehenengo gauza ba, komentatu du Publigitar, kareo deitzen zaio abogatuaren gauza batzuei, eta ikusten baduzue txata, egiten du como disimulatu, como nik uste dut, cuando deno dakigu da eskala grina batzuk de haber pasado por más de un careo, de más de un juzgado. Eta hori dakigu deno, hemen. Zoragarria da, zeren gaur aurkezte izatea tokatzen zaidanean, Mikel Mantenuk aurkezten du saio hau, beraz, ni pospozik, hementxe garritzen du, Family WhatsApparekin badakizue gure WhatsAppetara eta iristen direla horrelako mezu pila bat, askotan zabor hutsa direnak, aitortu dezagun, baina beste batzuetan, gauza interesgarriak ere tartean izaten dira, eta horietako batzuk bildu ditugu, eta gaur zuengana ekarri ditugu, ez da hala, Asier Errasti? Esan du bildu, Asier Errasti. Ea lortzen dugun politika bere tartera arte sartzea, bale, Mikel? Vale. Bai, esan du bildu. Bueno, kontua da. Esan duzu bildu, Ander. Ha dicho Jehová. A ber, kontua da, nik urrengo astetik aurrera beste eduki mota bat ekartzeko asmoa daukat pixka landuagoa edo nire ustez interesgarriagoa. Baina aste honetan ere zezanak harrapatu nau eta... Ari zera peditzen, perdon, buskarra bota horretik. Hori oso gaizki dago. Gutxi gora bera bai. Orduan, esan dugu, joder, jake hemen dagoen Mikel Mantenu gurekin behintzat, jake hain kutreak dian gaur ekar ditudan kontuak, ber Mikelek ez saltxa pixka bat jartzen digun. Ze dudari gabe, hau da, inork izan duen aurkezlerik isilena. Anderredo. Bai, baina, ez dakit konturatzen ari zeraten, ez dago txata irakurtzen, eta ari da bere sekzioa prestatzen. Beri bakarrik inporta zaiolako bere tartea, eta punto. Eta punto, Mikel, eske, a ber. Aurkezle bueno, honak... nik ez du gezurra esango, nik berdina egiten dut.
Ni etortzen naiz kuestio teknikoekin, eta esaten dituzuen tontokeriak, iporza ez zaizkit. Nafartarren matxina da presotzen adira Arkakuso eta Xuribeltza, eta erresti, zure inkrepada honi erantzun da, esango dut, aurkezleun batek, eske, a ber, aurkezle estiloak daude. Erresti, eta zuzea estilo bateko bat, eta niz beste estilo Bai, bateko. mutu egotearen aztakit aukera baten, estilo bat edo. Aurkezle onak garenok egiten deguna da, gonbidatuari nolabait bide eman, osea, gonbidatua da protagonista, naiz ni, jende ez da etorri ni entzutera. Jende etorri da, kasu honetan, zu entzutera, zeren tarte hau normalean zurea izaten da. Beraz, errasti, zurea da hitza. Arkakusok esaten du, nahi duzuna Ander, baina esai guzu zer nor dao zure armairu barrun. Herria jakin nahi du. Navarroak, esan duzu egia da, Navarroak. Bai. Navarroak. Bueno, es que, claro, ez gara hemen luzatuko. Nere armairuan zer dagoen jakin nahi badezue, nere tartean. Orain, familia WhatsAppa, errasti, zer bidali dizute zuri WhatsAppera? Vale, eskerrik asko, 8 minuto pasa dira pasoa ematera itxitzen arte. Julen, elkarbanatuko dut pantalla, vale? Bueno, aprobetxatuta gaur, Mikel Mantenu gurekin dela, hainbat asteren ostean, aste honetan viralizatu da, hau ere badelako gaurkotasuna, ez bakarrik zurea. Hau ere badelako gaurkotasuna. Por cierto, hemendik mezutxo bat, bueno, nik ezin dut, naiz aurkezlea. Ander, esaiozu, urrengo asterako Juleni mesedez enkuadratzeko beto gure zeak, porque, claro, ni jartzen baniz hemen, osa, mozena o kopeta guztia. Julen, urrengo asterako, enkuadratu hobeto gure kuadroak, errastirik kartoia ikusten zaiola. Horrela. Vale. Bueno, kontua da. Kontua da, viralizatu dela aste honetan, Asiako ez dakite zer herrialdetan, bueno, badira, ez dugu esango, bueno, ogibide batzuk beste batzuk baino agian monotonoagoak edo aspergarriagoak edo, ez da? Eta, bueno, dudarik ez dago, hau, pasio kontua dela eta bakoitza jartzen dion, bueno, entusiasmio, joder, Mikel, ari nazu nervioso jartzen, joder, ari zera presa sartzen, 5 minutotan badijo, Mikel, eta, vale, bueno, total, ikusteko bideo hau, cojones. Da, naranjito bat, uste Tokion, Genio. eta, ez dakit, iruditu zaita proposa, Mikel Mantenu hemen dagoela aprobetxatuaz, ez? Agian jarri zeni ezaiekete ere, Donostiako edo Gipuzkoako beste udaltza egingo batzuei, bideo hau, ez? Pixko bat, espektakulua ere, ordenarekin eta segurtasunarekin, bueno, eskutik joan daitezkelako biak. Bai, arazo izaten da, guk egin genuela apostua, ez genuela kotxerik nahi zentro aldean, eta zu jarritzen baduzu, udaltzingo bat horrelakoa, jendea jungo da bakarrik bera ikustera. Eta bere zoua. Mimo bat barituzela, Bai, da kontraproducentea. Ez dakit, Mikel, oporretan egon zaren Ipar Korean, baina Ipar Korean ere trafiko zaindarik bastante koreografia kuriosoak egiten dituzte, Eta esan di Arkakusok, esan di txatean, Mikel Mantenu, ez duzu olako erritmo handirik edo bai. Barkatu, ezagutzen duzu El Puma? Arkakusorekin ari naiz. Bai, Jose Luis Rodríguez, El Puma. El Puma, El Pavo Realaekin nik dantzatzen dut de la leche. Badakizu, begira. Pavo Real. Bueno, hori. Julen, jun prestatzen Pavo Real gero Mikel Mantenu agurtzeko. Bitartean? Ez, porque copyrighta saltatuko zaigu. Vale. Barduan nik kantatuko dut. Ander, hori ere kontuan ez izatea, iruditzen zait, benetan... Errasti begiratu dut hemen copyrightaren asuntoa eta ez du saltatzen, dago baimenduta. Baina, bueno, hori iruditzen zait, udaletxeko teknikoek kontuan ez hartzea, adibidez, ez? Pues kontxan ondarra egon daitekela, metroko obretan. Zenbat minutu juteko, Mikel? Barkatu. Minutu bat, eta hori gertatzen da harriekin, errasti, así que kontu zibili. Argiekin? Harriak, piedras. Ostras! Hemen ez dago, baina enekok badu anekdota bat honen antzekua. Honekin?
Bai, una mujer empuja un camión que se desliza por el hielo y consigue un suministro de lácteos. Ah, ez, karo, ez ditu lapurtu, ez? Zer gertatu da, Errasti? Ez. Bueno, kuestioa da, bueno, izoztuta zegoen ez dena elurtuta, izoztuta eta kamioiak ezin zuen igo. Ustez behintzat, segun 20minutos.es. Baina ikusi bideoa, ez dakit, zer Superwoman, bueno, hau zentzuratuko dugu, bale? Publizidadea hemen, Eta, bezletako bat. hori da, jaiki. Eta orduan, kontua da, pixkat surrealista iruditu zaitela, nola emakume batek, hau da, pertsona batek, gizaki arrunt batek, irristatzen ari zen kamioi bat, Ostras. osea, ez? Eta Grahams, bueno, horri ikusiko, Grahams The Family Diary enpresak, ba hori, suministratuko du, emango dio, bizitza osorako esneki produktuak. Ba, Ez dakit, nik uste niri pixkat surrealista ez dut ez daizuen zuei ere egiten. Mikel, teknikoki hau nola, ez dakit, zer nolako frikzioa egin beharko luketen bere, ez dakit, mendibotek edo jantzea duten. Ba, egia esan ez du zentzurik, zeren eta eje traktorea darama aurreko kamioiak. Osa, gabarrak edo remolkeak ez du inolako trakziorik egiten. Beraz, horti bultzatzea, hombre, esaten badidazu, zarela Hulk edo Iron Man, bai, bestela. Baina, bueno, aizu, egin du kristoren propaganda, eta nik uste hori ordainduko diotela esnekiekin. Bai, ez da, Ba. eta 20 minutos agian ere, bueno, Errasti, sartu dizute gol bat eskuadra guztitik, oain hasieran ikusi deu, Ikeako anuntzioa, oain Grahams ez dakit zer. Gero, nik egiten Nik detela... uste dut, Asier Errasti ere hori da. Granjas gozariaren pakete bat bidaliko diotela. Argi eta garbi, kaixo komentarista, Bueno, Dena, guazen agurtu egitera. urrengo albiztera, ez dauka ezer berezia, baina niri grazia egin dit eta jarriko dut. Viralizatu da aste honetan, hori, honena, bueno, ikusi, eske... Eske Julen, ez da ondo enkuadratuta, ez da ikusiko? Julen, enkuadratu ondo? Becarios aquí, no, Ari zara bronka bokatzen. Hemen, Asier Errasti gure teknikariari animoak ematen. Bueno, a ver, Barkatu, hitz egiten badiozu horrela, deituko du labera segituan Asier Errasti. edo elara, ela ere aukera bada. Anderrentzat ez baino. Bai? Zer? Errasti ez dugu ikusten une honetan, Zer ez dela ikusten? Zu ez zaitugu ikusten, ez dakit ze pasatu den. Esatezu. Bai? Zigortu du Julenek. Orain bai. Vale. Entzuten zute bideoa? Bai. Bueno, umearen urte betetzea da. Orain ikusiko dituzue globo batzuk. Hor. Eta hor, hau da, opariak ematen hasten diren unea. Ez? Vale. Momentu oso unkigarri bat. Ai ama, beldurra, Mio, eso te lantxerrak. Eta besterik gabe gustatu zait umearen erreakziogatik. Bueno, Osea, eta hemen eskari bat, ekinta ekinek esaten du, I'm not a cat bideoa jar dezazuen errezatzen. a ber, I'm not a cat. hemen txaukagu prestatuta. Eta aurra barrezka, bai, argi dago aur horrek ez duela nahi arrebarik izango, Hori bere aitatxo bali bazen, edo gutxienez Ez biologikoa. ez biologikoak. Bueno, azkar, Mikel, mantenu, 2 minutu utzi eta bazuaz, bale? Nahi du herentzia. Aste honetan Bale, ditu, superviralizatu da insomnioari aurre egiteko teknika bat. Hau da, psikologa bat, nunga, Hori? ez dakit, baina Zer dira, TikToken... dildoak? A ber, Ez dut ikusten. orain txentzungo dugu. Bueno, ez dugu Vale. ikusiko bideoa. Kontua da, deskubritu duela TikToker honek,
bera psikologoa da, bueno, psikologia ikasten ari da, eta klasean irakasle batek eman omen die, orain arte, bueno, funtzionatzen omen duen insomnioaren aurkako teknika bat. Eta teknika hori omen da, eta bueno, komunikabide askotan atera da, benetan jendeak dioela funtzionatzen duela. Teknika hori oinarritzen da lista bat egitean, ez? Lista mental bat. Baino, helburua edo erronka da, hitz bat, objektu bat edo kontzeptu bat, urrengoarekiko zerikusirik ez izatea. Hau da, zuk pentsatu behar dezu, esaten badezu, platera, sukaldaritzarekin, jakiekin edo zerikusirik ez daukan zerbait pentsatzearekin. Orduan, platera, txakurra. Txakurra, katua ez, porque animalia dira, txakurra kotxea, tal. Eta funtzionatzen omen du, eta viralizatu da pila bat, eta, ostras, hemen, ez, esan nahi dut, labor soziala ere egiten dugunez, bueno, elkarbanatu nahi nuen truko hau zuekin, esango digu zuegar funtzionatzen duen, edo ez? Mikel, imaginatzen duzuk, nahiko, bueno, oiratzean, ez da, nahiko pentsamendu izango dituzula. Baina, eske esan duzuna gaizki dago, porque nire lagun batek dauka txakur bat, eta ematen dio platerean jena. Así que badu zer ikusia. Bere txakurra jaten du plateretik. Pues ya las liau. Nik uste honek funtzionatzen duela, pentsatzen hasten zarelako, claro, baina badu, ez daki zer auta bestea, eta orduan lo geratzen zara. Claro. Barkatu, zitalko esaten du, sasillon gotzon kaskuegaz, eta aluditu naiz, porque asko basilatzen didaten euskalkiaren gatik, egiten dute esfortzu bat oso handia, zuekin euskeraz hitz egiteko, Hori da. eta horrelako jendea egiten didena da eman gogoak erderaz egiteko. Eta, zuk aukeratu, zitalko. Hortxe, Mikel, guk zitalkoren iritzia ez da gure iritzia, guri asko gustatzen zaigu zu gurekin egotea. Beraz, errasti, haipnotakat ikusiko dugu edo... Bai, baina ni joan behar naiz, eske... Ja, baina da 20 segunduko bideo bat. Vale, eske, a ver, joder, eske, la óspera, joan behar naiz Arturo Fernandezekin eta nago galtzontxilloetan oraindik. Ez que ezakin nola esplikatu. Vale. Junekin eta ekinen bideoa ere ikusiko dugulako. Venga, agurtu, Mikel. Bueno, Mikel, eskerrik asko placer bat izan da astero bezala. Urrengoan gogoratu bidali zuen zalantzak ideiarik ez Telegram taldera, ez bazarete sartu eretik sartu zaitezte. Eta bueno, hementxe, pentsatzen nuen naita egiten duzula zitalkok. Barkatzen zaitu zitalko, musu bat. Ez afaltzeko, bueno, hoxe, rekonziliazio honekin, Mikel Mantenuri, aio esango diogu, agur Mikel. Julen igogora plazti plantilla datu batula. Julen esan plantilla datu batula. Julen, prest daukazu plantillaena, joan naiteke ja? Julen, hori da, plantilla. Vale. Baupa, Mikel. Animo. Julen, makinon. Bueno, gente, venga, agur. Ea ez duzuen kursala bera botatzen. Agur. Vale, a ver, agur. A ver, dauka... Super ondo, super prest. Guau. Es que, hau baino prestago ezin da izan. Hala, venga. Osea, hau zoragarria. Bueno, nik horrela egingo nuke saioa, Zure buruaren... begira! Begira, errasti, altxatu burua. Begira, itxoin, Jetxi pixka bat. Zure haua eta nire begia. Ostras, enonik... Ez, beste aldera. Hor, geldi, hor. Ume bat eukiko bat, holako izango izateke. Gure hibridoa. Super guapoa. Ai, ama. Bueno, Julen, konponduko dezu hau edo ikusiko dugu bideoa, hola... Vale. Julenek hau konpontzen duen bitartean, bueno, Arkakusok esaten du, hemen lan egiten duen bakarra Julen dela, bai, hala da. Lantxerrak fusioa, hori da guri gustatzen zaiguna, eta orain bai dela pertsona bera zuzendaria eta orkezlea. Ezin hauzu jarri ni bi aldiz, Julen. Hola, bikote honetan, ni naiz guapoena orduan, ni jarren azazu bi aldiz, eta... Egingo dut, gauza bat nahiko inmorala dena. A ber... Eta nik uste horretarako, claro, eske desmontatzen badet txiringo hau, porque nik uste pantalla kompleta merezi duela. Julen, preste gongo zineteke pantalla kompletera juteko?
saia gaitezen. Ba, Vale, ikusi nahi txata. zenekoa da. Beraz, Vale. hemen ikusten ari zarete gure saioaren tripa guztiak, Ba ez dago... Ez zegoen prest. Bueno, egingo dut gauza... Bueno, salba hemen ikusten dira kableak eta hemen, bueno, Bai. ba, gure... Laizter Pedro Piqueras azalduko da, esaten, han muerto 700 personas. Hori da. Egin beharko genuke hemendik aurrera Arkakusorekin horrelako trantsizioak. Arkakusok esaten du, Leno komentatu dula, hori, ume hori bera dela ideiarik ez saioan. Izango da pozik dagoelako, edo gure akatsekin poztu egiten delako. Ah, bai, lasai, begira, oraintxe, justo berarentzako, movida inmoral hau, Arkakusorekin du zer ikusia. Ostras, kontu inmoral bat ideiarik ez saioan. Bai, lehenengo aldiz. Audientzia nazionalean bukatuko dugu lagunok. Ez, baino agien inpernuan bai. Kontua da, bueno, Ara, osea, ze kamara gomendatu zanidan, tío. Osea, Arkakuso, bale? Iruñe, bai. WhatsAppean. Jaso berri dut, mezu bat, eta ari nitzenean beste tartea egiten. Eta geratu naiz erraiatuta. Eta nola esan dut, nola ari gaitun egun osoa puteatzen, Bai. ba, nik ere puteatuko dut pixka bat. Arkakusok Mezua da. urduri dago. Tu, kezkatu naiz, jartzen du. Bueno, kontua da. Arkakusok bidali egiten mezuak dio. Horrela dio. Aizu errax. Baina oraintxe, Osea, 8:30. Aizu errax. Ongi zaude? Edo zeo zer gertatu zaizu? Gero hitzein nahi beduzu esan, Beno, agian txatxetan zaudete, pulitak sartzen. Baina hori, behar baduzu esan. Bueno, Ni nik uste dut, deskologatuta nago. benetan esate izut, uste dut izan dela Arkakusorekin gutxien sartu geran programa. Ez? Esango nuke. Bai, ez esako nuke. Osea, negarrez nago jartzen du. Ez da niregatik, ez. Nik uste pentsatzen duela gure artean dagoela benetako rollo txarra. Baina gauza bat esan bizuet, benetako rollo txarra egongo balitz, ez ginak hemen egongo. Osea, ez dut pulitak niri esaten, zuen artean, ai ama! Hau, Asier Errasi gertatu zitzaidan behin lagun Joder. batekin. Ostras. Anekdota bat kontatuko, eta Asier Errastik egin zigun elkarrizketa bat, bueno, bi aldiz egin digu elkarrizketa Eneko eta Bioi. Naiz irratian, eraman gintun denbora betetzeko. Eta gure artean ere, Eneko eta Biok, pulitak botatzen genitun, eta lagun batek esan zian, ostras, baina, ojo, pulita batzuk, osea, benetan ematen zuen, osea, ez, laguna gara, hau, txantxa da. Ostras, ze izan da, zuetan ere artean? Gaur berandu iritsi zerelako eta... Agian hori izan da. Joder, vale. Ai ama, eske uste nun, aberranka sartu dugun, ikusten ere gaitu norbaitekin, eta justo idat, bueno, osea, momentu batean jarri naiz, amorir esaten den bezala. Itxoin, eske oraintxe konturatu naiz. Zer? Julen, ze aizea iten. Ja, nik ez dut ondo. Osea, Julen, Galdu hau ez dugu da- programaren aria, zeharo. osea, hau ez da onargarria. Ba, ikusizuk pantalla. Ja, ¿Cómo que lanean gaudela? Ah, vale. Bueno, elkarra banatuko etorrein bai Vale. pantalla. Ondo eramaten gera, Ondo eramaten gera. Ai, joe. Ondo eramaten gera momentuz. Dirurik ez dagoelako tarteko. Hori da. Osea, handerri asko gustatzen dirua. Horrela, Pila bat. movida jurotuetan arpidetza gehiago lor ditzake eta... Claro, arpidetu naiteke ez dakit, trapagarango tokiko edabidera, ez? Trapagarango notiziak izateko euskeraz. Bueno, eskerrik asko Arkakuso, gutaz preokupatzeagatik. Uste nun zurekiko movida zela, ez gure artean dana ondo. Eta armairuan gauza, espektazio handia dago nire armairuarekin, Bai. baina hori azken tartean. 5 minututan edo gutxiagotan esango dugu. Vale. Elkarra banatuko dut pantalla, vale, Julen?
Bai, baino... Nik uste Julenek jarriko digula hemen coronavirusaren grafiko bat, edo intzidentzia metatua. Ja, de paso total. Ez, lehenengo ikusiko dugu, bueno, ez ikusiko daukaturen aiake ireki deten. Jode. A ber, ekintaekinek gomendatu diogu, I'm not a cat. Bai, hau ikusiko dugu, baino, eta gero ikusiko dugu ekintaekinen bideoa. Igual hori bera da. A ber, ikusiko dut, hementxe daukat eta... Bueno, Globo gure te regala horren 5 euros saioan en tu ritmo trepidante izugarri Bai, da programa hau. Ya está, Vale, bai, hementxe daukat, hori da. Ez Aislander baino, arpidetu zaitezke Plaza Berrira, Barañaingo proiektu komunikatiboa. Mira, Arkakuso, osea, seguro super interesgarria dela. Baina ni orain nago momentu batean arpidetzak kentzekoa. Osea, uneaino irakurri dezaket. Bueno, kontua da, zer gertatu da aste honetan edo pasaden astean zehazki ezakit noiz, 14an. Bueno, orain, koronavirusa dela eta, bai hemen eta baita, bueno, Ipar Amerikan estatu batuetan, ari direla, zera, bueno, epaiketa asko Zoom bidez ospatzen, ez? Testiguak eta abokatuak eta norbera bere etxetik, bueno, egoera larria den zonaldeetan. Kontua da, bueno, epaiketa bateko abokatuak duela gutxi zumek, claro, duela gutxi zumek albidetu zuen, jode barkatu, eske... Duela gutxi zumek jarri zuen erraminta bat martxan, uste duela gutxi zen zela, non zuk filtroa jarritzen itzazken, ez, Instagramen bezala. Bueno, begirazte pasazitzaion, bere aurretik Zoom erabili zuelako, eta begira nola sartu zen, epaiketan. Baina eske okerrena ez da hori. Epaiketan nola sartu zen, baizik eta ondoren zer esaten duen, entzun mesedez. Ea ba. Mr. Ponton, I believe you have a filter turned on in the video settings. You might want to take a look. Can you hear me, Judge? I can hear you. I think it's a filter. It is, and I don't know how to remove it. I've got my assistant here. She's trying to, but I'm prepared to go forward with it. I'm here live. I'm not a cat. Entzun dezute hori. I'm not a cat, enaiz katu bat. I'm not a cat. I can see that. I think if you click the up arrow Begira, next... beste abokatua, Jerry L. Phillips, nola idan deskojonatzen. Esaten, epaiketa irabazita da. Baina epaiak, beste epaia da zer daukatzean. Ez dago epai areto batean. Epaitegian. Ja, ez dakit, ematen du, iztario dela edo, eskopeta batzu dozkala funda bat erruan edo. Bai, ez dakit, ze hontan, epaiketa honetan misterio asko dago. Neri iritu zait mundiala, porque, a ber, hau, bale, geratu ziteke anekdota batean. Eta, eske begira, azteko, esaten diotenean, ustedet filtro bat jarrita daukazula, begira, ze begi, en plan, ouch, igual, estoy liando petarda. Dena den, errazti, asko hitz egin da bideo honen inguruan, baina nik uste, ez dakit konturatu zareten, baina ez, justo nahi nuen gauza bat komentatu bideoaren. Ai, joder, bale, jarriko dut. Ez dakit konturatu zareten, gertatu zitzaien guri bezala, lauko pantailan lekuts bat geratu zitzaiela, eta hartu bat, justo orain, pantalla kompleta jarri dezu, kendu pantalla kompleta, mesedez, eta hor jartzen du. Stream hau grabatzea denituta dago. Bai, eta delitu bat da. Osea, eta multa dira, $500 eta $180 eguneko kartzela. Beraz, errasti, zabaldu duzu. Ziur epaia izan dela, baina, eske iruditzen mundiala izu. I'm not a cat, eskerrik asko argitzegatik. Bueno, baixe, gu ere ez gara katu bat, bazpare zalantza baldin bazen duten. Ez gara katu bat, eta denbora asko ere ez dugu, beraz, eta gauzak baditugu argitzeko. Bai. Aurkezlearen papera egingo dut, eta paso emango diot neure buruari.
Katibu, bueno, a ber, Julen Katibu eharra. onera etortzen den eta eta eskatu urrengo Bai. introa. Bueno, hoxe, aurrera jarraitu behar dugu, ja laizter, 6 minutu besterik ez zaizkigu geratzen, eta Ander, tartea prestatu zu? Bai, prestatu du tartea. Venga, Ander, beti bezala egintzazu zure magia. Vale, ados, aurrera, Belarri Press! Bueno, eta nola dagoen, hasi derrasti lo, eta nola dagoen aktualitatea. Arkakusok esaten du hirugarren pantailan Julen jarri beharko genuela, baina nik esan duke Juleni une honetan ateratzen ari zaiola kea belarrietatik, edo ari dela gutaz deskojonatzen zuzenian, orduan ez dakit. Zeitea egiten, Julen. Aukera baino. Osea, hitz egin zen ez daken mesedez? Bai. Julen. Vale, ados, Julenek irudi bat jartzen duen bitartean, ni hasiko naiz nire. Ni hemen ez zer esan behar, ez? Ez, bueno, komentatu pixka bat, nahi dezuna. Prentxaren errepaso azkarra egingo dugu, ez daukagu denbora askota. Pantaia partekatuko dut, Julen, ez bai, denbora daukazu, porque gaurkoan Arkakuso sugalden ari da. Ez dakiz prestatzen, baino. Adios. Gaur uste dut, bai. Hau ez da hartu da, azken ordukoa. Eginte bat aurkitu dute, Anderren arma. Bueno, nila itxildingo naiz. Ander, zurea da hitza noski. Eta piraten txaleko biama. Bueno, beraz, partekatuko dute pantalla eta hementxe lehenengo notizia txertoarekin gora eta bera ari garen honetan, badirudi kolektibo desberdinak txertatu behar zituztela, eta ara irakasleak eta gainerakoak, baina ara nor hasi diren txertatzen eta ertzaintza, Ertzaintza es ya son vacunados antes de inmunizar a mayores de 80 y la mitad de los sanitarios. Beraz, hementxe, bueno, hoxe, txertoa jaso nahi badezu, pues egin zaitez ertzain. Ezagit. Zaunkata, uste dut ari direla beste kontu batetaz. Aurrera jarraitu behar dugu. Kartzelan sartu dute Pablo Hasél eta bat komentarista ere kartzelan sartuko dute horrelako komentarioak egiten baditu. Badakizue, bueno, Pablo Hasél rap kantaria sartu dutela kartzelan, eta horren, bueno, iritzia emateagatik, estatu demokratiko batean, horrelako gauzatxoak gertatzen dira tarteka, eta bueno, esaten da... Que bajona, no? Bai, esaten da iritzi... De Aibinotakat. Bai. Baina, esaten da, iritzi askatasuna ez dagoela Espainiar estatuan, baina badago, Badago, eta bai. Osea, kontua da, esan dezakezu, nahi dezun hori baldin bada, badibidez ez dakit, neska honek dioen bezala, judutarrena dela errua, ez? Espectacular. Justo ez da azaltzen, neska, hemen azaltzen dira, baina, bueno. Judutarrena, ez da? Bai, bueno, hemen ultraeskuinak Madrilen egindako zea, manifestazio bat. A ver, jarri mesedez aldi hau, nik hau nuen ikusi, la derecha, a ver. Bai, hau zoragarria da, esaten du, la izquierda, la derecha, a ver, begira, ikusi. La izquierda y la derecha. La derecha azul gaviota y la derecha verde pistacho. Todos son nuestros enemigos. Danak etxaiak. Danak dira etxaiak beraientzako. Hauen etxaiak dira, boxekoak ere bai. Argi dago, hauen etxaiak dira, boxekoak, pepekoak, eta baino badago bat haien etxaia ez dena. Eta badakizuen orden? Nor? Fiskaltza ez da haien etxaia. Zeren, bueno, hementxe titularra, el mundoko titularra da, la Fiscalía investiga el homenaje a la División Azul. Eta esango genuke, aurten okurritu zaie División Azuleri omenaldia egitea, ez, urtero egiten diote Franco hilzenetik. Baina, bueno, justo egon dira urte batzuk despistatuta fiskaltza. Osa, liatuta ibiliko dira. Claro, pues a ver, es que rapero honek esaten du, que si Juan Carlos de la Lapurra, eta, pues hombre, gauza oso larriak gertatzen dira. Bai, dudari gabe. Orduan, bueno, lo de la División Azul, geratu zaie pixka bat, tinteroan. Baina, bueno, investigatuko dutela, eta seguro bronka botako dietela, La derecha verde pistacho.
Oso gaizki. Gustatu zait. Bat Bueno, komentaristak dio ni hauen aliatua dela. Hauen aliatua, zeintzuen, fascista hauen aliatua? Ez esan hori... Bueno, ultraeskuindar... bueno, beraiek esaten dute fascistak direla, Que el fascismo es bueno. El fascismo es alegría, esan zuen haietako batek tira. Hori da, Espainiak utzi digun kontrastea. Eta bueltatuta, bueno, txertoarekin bueltaka egon gara. Zer ikusi dugu, hor? Bai, bueno, eske hau ez dugu zeatuko, ze hau baterako. Jode. Bueno, Genovako egoitza utzi duela Pepek. Eta honekin kuriosidade bat bakarrik aipatu nahi dizuet. Pepe ari da bere sedeak saltzen, tartean Donostian eta Bilbo dituena. Eta gaur goizean entzun dut. Badakizuen nork erosi nahi dion Peperi Bilboko egoitza? GKSek. Ez, gizarte segurantzak, eta iruditu zait, el círculo perfecto. Osea, Pepek egiten du, sekulako iruzurra, eta sedea saldu behar du horregatik, emaitza elektoral txarrak dituztelako horregatik, eta bar, eta diruri gabe geratzen dira, eta bestea, baina azkenean sedea nork erosten die, gizarte segurantza. Dana montauta da, mango denda dio lantxerrak. Mango, hori da, mango bat jarriko dute hemen Genova kalean. Oso dena, lantxerra, jode. Bai, hoxe, Pepek saltzen dituela bere sedeak, eta erosi nahi badituzue, hori. Eta bukatzeko, eta honen inguruan, honek bai zertu dela arrabotxa. Arnaldo Otegi irratian izan zen, Amado Lider, eta hau esan zuen, ertzaintza berreskuratu eta Espainiar poliziek alde egiteko beharraz mintzatu da Arnaldo Otegi. Zagite aditu duzuen, baina sekulako arrabotxa sortu du, bakarrik titularra ikus dezagun, esaten du, hay gente de la izquierda abertzale que está entrando en la ertzaintza. Bueno, pues horrela, hau da titularra, vale? Eta hemendik aurrera, zuenak dira... Egin zaitez ertzain kanpaina arrakastatxoa izan da total. CNTek, ez daukat hemen, baino CNTek jarri zuen horrelako erantzun bat, eta esan zuen, ya, claro, todos los ertzainas de la izquierda abertzale están en tráfico y en las oficinas. Que hori da gauza bat asko esaten dena, ez? Ez nere osaba bat ertzaina da, baino trafikon dago. Bai, edo ofizina, no. Ez, ofizina, baino bat bin lan egiteko. Antidisturbiok ez dira inoiz, inoren osabak eta... Nik ez dizut galdetu, zuk esan, nik ez dizut galdetu, zure osabak, aizu, agian, begira, zure osaba agian da ezkera hartzale, Bilduko bozkatzai. Honeaino belarri prest, bukatu da. Prest da, Prest. Bai. Prest, bukatu da, baino zarator orain. Bale, armairuan, bale. Hone, amaitu nahiko nuke, nire tartetxoa, errasti, esplikatu nahi dizut gauza bat, eta da, orain momento konfesion. Nik oso gustora egiten dut Itxoin, Julen enteratzen den zuzenan gaudela. Julen, zuzenan gaude, Ez que, aloro, ez tegu esan goizean sendabelarren bila jundara? Bai, nik ez egizu sendabelar hartu duen, Julen Díaz Llarena? Horra ez dugu. Gu ere dezoro gatuta gaude, pero errazki pitartean, esango dizut, hemen... Makurtu pixkat. Bai, makurtu gaitezen, orain. Ni oso gustora egoten naizela zurekin eta enekorekin saio hau egiten, baina aurrekoan, bueno, ez dizuet dana kontatu eta egon nintzen Naiorarekin. Beste stream batean egon nintzen, beste pertsona batekin. Barkatu? Bai. Oso gustora egon ginen, Aiora probatxoa eta biok. Arrazoi izango du arkakusok. Arrazoi izango du arkakusok. Zertan? Agian badagoela pike pixka bat gure artean. Ja, hau egia da, dala ez diet kontatu, Lenoen naiz iritsi bilerara eta ez diet kontatu. Bueno, kontua da, laguntza bertzuela kontu batekin, bueno, eta bukatu genuen ia 2 orduko tertulia bat egiten. Egin nuen propaganda pila bat, saio honen propaganda pila bat egin nuen. Saio honena. Ere, jaipe... Merezi izan. Izan zaitezkezu, hemenik aurrera, Miguel Campos, La Resistencian.
Ordenagailuan memeak eta jartzen dituna. Adibidez, hori da. Nik hemen armairuan banuela zerbait. Eta hori, Ez, a ber, osea, hau noiz izan zen? Hau izan zen, larun batean, izan daiteke larun batean, bai. Eta zu badakizu Sutamanekin eta ezkerra bertzalearekin zure irudia sinatu duzula? Zergatik? Ala sinatu duzulako, zure abokatuak. Osea, esan nahi dut, ez diguzula notifikatu. Aiora Probatxoaren Twitch kanalera juntzerala. Ja, baina izan zen zerbait, zirkunstantziala. Ez planifikatua. Ja. Eske, flipo. Isildu zuen gauza bat Errax. Bai, galdetu diozu zer isildu zuen. Ez dut esango, porque isildu nuen. Komentario bat etorri zitzaidan burura eta ez nuen egin. Zerena, gure inguruan? Edo... Bai. Gure inguruan... Esan, bota. Ez dut esango, porque komentario bat etorri... Pues, zuek ez dezute egiten, etortzen zaizula zerbait burura eta deskartatzen dezu. Hombre, baina polemikoa balin bada, obviamente deskartuko ezula Aiora Probatxoaren kanalean. Osa, bota behar dezu hemen. Ez. Gauza mamitxua bota behar dituzu. Erako ere ez. Gero esango dizut zuri, bukatzen denean zuzeneko. Okurritu zitzaidana. Da, Arkakusoren kanalera juten geranean, zera jolastera, Fall Guysera jolastera, pues izan bergean plan pixkat ranzioak eta sosoak eta hola, porque azkenen ez, oza, mami guztia. Hemen da salseoa, ez? Errax gero esan, begira, jaz dago Aina Sernerekin. Bueno, zer dagoen nire armairuan? Ba esango dizuet, nire armairuan dago... Ez zu esplikatu, zer esan zenuen zure armairuan zer zegoen la? Gauza asko nituela, kontua da, aiorak esoten zituela gauzak eta nik ateratzen. Txirrimirrita txiribiton, txirrimirrita txiribitonen poster bat atera nuen. Ez dakiz zer, Tintinen eta Tintinen kuadro bat ateratzen nuen. Eta kontua da, armairu hori dela Doraemonen poltsa bezala. Eta, guazen arira. Zer dago armairuan? Nahi dezue jakin zer dagoen armairuan? Bai edo ez, esango dut? Erakutsiko dut zer dagoen armairuan? Zer nor dagoen armairuan nahi dezue jakin? Aber, txatak hemen idatzi dezala. Plus bat nahi dut jakin zer dagoen armairuan. Ja, eske, Arkakusok emantzegun tip bat, egin behar genuela txata parte hartzaileagoa. Venga, plus bat. Aiora dago. Plus bat. Ba oso ondo komentarista, urrengo atalean jakingo dugu zer dagoen armairuan. Aio, bukatu da, ideiarik ez saioa, 10. saioa, urrengoan 11. saioa. Osea, zer dago, nor dago, Claudio Landa? Edo... Urrengo saioan, 11. saioan, 11. saio ona, por cierto, igual hitz egingo dugu 11 telebistarekin, eta horre emitituko dugu. Ez daukazu 11aren alkatxofa? Bai, itxoin. Bai, ez gutezia, Hori urrengorako. Hau da logotipo zarra, Bai. Bueno, esango diguzu zer daukazun? Ez urrengo saioan esango dizuet. Zere joa altzea? Bai. Eta ez da txorrada bat. Osea, eta urrengo saiorako egongo da hor gauza bat flipatuko dezuena. Osea, ez da egia izango, horrela utziko gaituzunik. Tal cual. Flipatzen hau. Ez da ez Errax, bai, bada komentarista, bada zerbait eta flipatuko dezue gainera. Ari da clickbait egiten, jaipeo... Osea, zindagizuet, begira, hor dagoena ez bada impactantea, hemen rapatuko dut ilea zuzenean. Osea, hau da pixka bat la resistenciako kutxa bezala. Hori da. Vale, orduan urrengo astean... Ez bada harrigarria, rapatuko dut ilea hemen zuzenean. Rapatu ia esaten du Arkakusok. Arkakuso ez dakiz izan txatean, porque ari gera hemen estiratzen txiklea zuzenean jartzeko. Beti zutxartela ez, eske flipatuko ezin dezu imaginatu zer dagoen hor. Nire raiatzen hasi naiz. Bai, raiatzen, pues ez zaite raiatu eta raideatu dezagun norbait. Nor dago zuzenekoa egiten orain? Afaltzen nago, Arkakuso. Osea, a ber... Nor dago... Dago nebukai, baina banderaz... Ni...
Aizu, ez zait tontakeri bat iruditzen, izan daiteke Julenen zea, Hemendik aurrerako Bai, funtzioa, jarduna. bai. Gustatzen zait. Jope, pues eskerrik asko danoi, benetan. Arkakus ez du zuzeneko airekiko? Sikira mobilean? Porque... Arkakuso. Venga. Venga, titi, Arkakusi. Utziko dituzu mezurtz. Joder, Arkakusi. Venga, vale, dio. Arkakuso. Venga, Arkakusi, Arkuso. Bueno, lagunok, Arkakusorekin usten zaituztegu, hau izan da gure 10. saioa, urrengoan Asier Errasti izango da aurkezlea, zindagizuet. Errasti. Ni super gustora egon naiz, Aitortzen dut zaila. Benetan. De hecho, gaur izan zera pixka bat bronkano, Porque torri zera programa baino minutu balenago, eseri zera potronan, eta venga, palante, osea... Aio, baino ez jun, porque ari gara itxaroten Arkuso astea. Ondo egon da, fondotik euki zaituzte eta parre desente. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Pupgitar. Nire gona zure zea ikusten, Zure zuzeneko eta asko gustatu zait jarraitu behar dugu. Bari da tier list bat egiten, zuk ez dakizu zer den hori, ez? Bai, tier list, tier listak ditut nik, osea, ikusi ditut, igual astero bat zendet. Ba, Euskal Taldeen tier lista egiten ari da, eta egia esan, oso ondo dago, tio. Eta, jode, ez dakitzen bat ikusle zeuzkan, osea, barbaridade bat, sartu naiz atxaldeko 6-tan. Eta guri gero bakarrik 11 pasa dizkigu, ez? Oso ondo. Hombre, pasa digu pixka bat, enbajonatzen hasi dena danean bere zuzenekoa. Bai, gaur topera, gainera bi arpidetza, osea, Pupgitarrek bihar dauka, bi arpidetzakin, pues pua berri bat. Bai. Gaur afaltzeko Laguna del Norte. Jaz improvisazioarekin amaitu dezu, joder, eta guk aldu indeu hemen bileran egin alako. Bueno, bileran batzuk, denok ez. Nik ezin nun. Ez ginen denok. Bueno, venga, Raida prest dago? Raida bai, ez dagona prest da Arkuso. Arkuso ez dago prest? Arkuso, titi, a ber. Bueno, bestela nik improvisatuko de zerbait, Hemen, jazz improvisazio bat egingo dizuet, Osea, Arkuso? Deitzen ari natzaio. A ber, Arkakuso... Bueno, hemen ja, aiora probatxoa, afaltzera joan aurretik, segundu batean sartu naiz, eta agur argazki hori. Bai, aiora, eski bukatu deu. A ber, zuzenean zaude, Ze ari da pasatzen? Ez, zuzenean, zaudezu hemen, orain. Osea, 6 zeraia zuzenean. Pues neri ez di notifikatzen, haizu. Neri enau notifikatzen zuzenean zaudenik, A ber. Bai, orain bai. Sos, vale. Iniciar raid del canal. Vale, Arkuso, hemen zaitut. Ai, kolgatu indit. Baina. Kolgatu izut, baina, zelo txagabia. A ber, Raida. Aio! Ya está, perfecto, orain bai. Esker, bueno, agurtu. Bai, bueno, aio Arkakuso, aiora probatxoa, on egin, eta eskerrik asko Pupgitar, komentarista, lantxerra, gorrotxo eta danak egontzaten guztiak. Hala! Ongi izan, agur!